baina sinesta dazu, baronet. Buruan mila sagarroi bueltaka ibilita ere. Une hartan jauzi egin izan banio gazteari. Ez zukeen nire erasoa eramaten jakingo. Hartzen eizan trebatua. Azki nuke areriorik indartsuanoaren lepondora bihatz eramatea. Krask eta krask bertan akabatzeko. Ezur arte zehatza ezagutu behar. Eta hanbestaraino badaki mutikotan 14 hartz jesiz jo. Eta abaildutakoan haien estarria eskuoz estutuz ito. Eta beti honik libratu zen batek. Oiluak mokoka ari dela urrea aurkituko balu. Ez lioki kasurik egingo. Oilua aldatuntun, ala urrea da euskeria? Galdera hori egin zuen behin batistobera gizagaixo plantak, eta ala indarraren inozoa ezagutu eta gero, inozoaren indarraz baliatu izan da beti. Itzu hemen eta herreran, txerpolari atzo eta koplari gaur. Zuen bizkar barre eginez, eta zuek emandako zozen kiratza ardotan itoz. Irria inoren bizkar merkeda, baina badameste irri mota bat. Oiloaren moko ala urrearen distira. Zer nahi duen jakinguraz. Bakoitzak bere baitara bilduta bakarrik deskubritzen duena. Zer irabazten nuen mutilaren lepora jauzi egin? Zintxurra esku artean krask bihurritu eta haren begietan erio bezperako izua ikusita? Duindu egiten nau tontoen begietako irriak. Ero izango naiz, baronet, baina oraindik ere kaka usainean igartzen diot edonori. Aiazalea den ala tripakiak jaten aspaldi kasita dagoen. Ni baino tontoagoak hartzen nau tontotzat. Horixe dut neuralde.